Kaixo kazetaguneko adizkideak, eneko nauzue, kazetaguneko lankidea eta gaur zuokaz urrengo ordu erdia pasako dugu. Astero bezala, gaur egun teknologia berrien munduan berri den gai desberdinen inguruan hizketan gatoz zuengana. Zuzenean gure YouTubeko kazetaguneatik, kanaletik hain zuzen ere. Zuzenean ikus gaitzazkezue eta gogoratu orain arte eskainitako hitzaldi guztiak kazetaguneatik YouTubeko kanalean ikusgai eta entzungai dauzkazuela. Eskerrik asko kazetaguneko langileok osotzen dugun lantaldearen izenean. Eta minutu entretenigarriak itxan ditzazuela espero dut. Beraz, ongi etorriak izan zaitezte kazetaguneak zuzentzen dituen zuzeneko gure hitzaldietara. Gogoratu, sare sozialetan murgilduta bazaudete gure berri izan dezakezuela. Izan ere, bai YouTubeen, bai Xen, Facebooken, Instagramen bagaudela. Baita ere, bloga ere badekogu, pantailan linka dekozue, eta baita ere gure web ataria, www.kazetagunea.eus. Horrez gain, zeuen herri eta hirietan ere badauzkazue zeuen kazetaguneak. Eta gaurko gaia, zein da gaurko gaia? Gaur egun danok, bai zeuek eta neuk, normalean egiten dugun zeo zer. Hau da, geure ordenagailua, geure mugikorra edo tableta edota edozein gailu wifi konexio publiko batera konektatu. Beraz, gaurkoan ezagutu konexio publikoaren erabiltzearen arriskuak. Arriskuak eta baita ere alternatibak eta aholkuak. Beraz, gaur konexio publikoak. Izan ere, olako kartelen bat noizbehinka hor nunbait ikusi duzuela. Hori argi dekot. Bai taberna, unibertsitate, eskola, liburutegi, aireportu, hotel, edota edozein gunetan. Izan ere, gaur egun wifi edo konexio publikoak nonahi daude. Eta askotan hori oso tentagarria izaten da. Hau da, guk kontratatutako datu mugikorrak erabili beharrean, hau da, wifi sareak erabiliko ditugu. Gauza da ondo dagoela, baina honek ere arriskuak ekar litzakela. Izan ere, erabiltzaile gehienek gustura erabiltzen dituzte sare mota hauek, baina esaten dugun bezala, askotan geure datuak kolokan jartzen ditugu. Hau da, izan ere, gure identitatea agerian uzten baitugu geroago ikusiko dugun moduan. Eta honek ondorio larriak ekar lizkiguke. Beraz, ondoren bai arriskuak zein aholku batzuk ikusiko ditugu zeuek, zeuen gailuak, zeuen mugikorrak, konexio publikoetara konektatzen dituzuenean hain zuzen ere. Hala ere, hasi baino lehen gogoratu, sare publiko mota desberdinak daudela. Ni gaurkoan lauk komentatuko dizkizuet. Alde batetik, sare irekiak, wifi puntuak, sakatu besterik ez eta konektatu. Ez autentifikazio, ez erregistro, ez klabe, ez gakorik. Hau da, guk zuzenean, wifi sarea topatu, botoiari zutatu eta barruan gaude, sare irekiak. Beste bat, sare publiko itxiak. Hau da, imaginatu, hotel, taberna edo unibertsitate batean. Hau da, unibertsitatean bazauz, unibertsitateko ikaslentzat, pasaitz bategaz, konektateko aukera daukate. Hortik kanpo bazauz, ez. Beraz, publikoak dira, baina imaginatu bertan dauden ikaslentzat. Sare publiko itxiak. Normalean, pasaitza izaten dute.
Beste bat, erabiltzaile izena eta pasaitza. Hauek normalean irekiak izaten dira, baina erregistro moduko bat bete beharko dugu. Hau da, geure postra elektronikoa jarriz eta ondoren normalean pasaitz bat eskuratuz. Beraz, erabiltzaile izena eta pasaitza beharko ditugu. Eta beste bat, hau ez da normalean, ez da oso arrunda, baina sare sozialen bidez. Hau da, imaginatu merkataritza establezimendu edo gune baten. Hau da, geure sare sozialen kontuen bidez konektateko aukera izango dugu. Laugarren aukera duzueu, baina normalean beste hirurak izaten dira arruntenak. Beraz, gogoratu, sare mota desberdinak dauzela. Baina gauza da bai, interneteko konexioa duten sare publikoak bai doainik dira, guk daturik ez dugu gastatzen, baina normalean arriskuak daude horatzean. Izan ere, geure mugikorra sare baten bidez internetera konektatzen bai dugu. Eta askotan, zeure buruari galdetu behar diozuna zera da, bai, nik sare publikoak erabilit, baina nor dago sare horren atzean? Beraz, arriskuak aintzakotzat hartu behar dituzue. Beraz, hurrengo minutuetan arrisku hauei buruz berbaz ariko gara. Segurtasun falta, hau da, askotan, interneteko sare publikoek segurtasun falta daukate. Lehen esan dizuedan moduan, imaginatu, parkean zaudela, mugikorra hartzen duzue eta zuzenean ajustes wifi eta botoiari sakatu eta pasaitzik gabe konektatzen zaretela. Baskotan horrek segurtasun falta dagoela adierazi nahi dau. Gogoratu beti ere pasaitza sartzen baduzue, seguruagoa izaten da. Zergatik sareak faltsuak izan daitezkelako, imaginatu hacker, pirata edo zibergaizkile batek wifi sare faltsu bat sartu duela. Gauza da bai, guk sare edo wifi sare horretara konektatu eta pirata horrek, hacker horrek, hau da, zibergaizkile horrek, geuk sare horretara konektatu garezenez, geure datuak hartu ditzake. Beraz, gogoratu askotan, sareak faltsuak izan daitezke. Edo imaginatu pirata horrek taberna baten izena hartu eta taberna horren izenarekin sare faltsu bat sartu duela eta gu gainera konektatu egiten garela. Beraz, gogoratu, sare faltsuak. Horrekin zer gerta liteke? Hackerrak biktimen informazioa lortu dezakela. Imaginatu, establezimentuaren izena duen wifi sare bat sortu eta aurrera. Baita ere, man in the middle dalakoa. Bitartekaria, hau da, erdian dagoena, hau da, geu, pirata informatikoa erdian, egongo da, eta ondoren wifi sarea, hau da, man in the middle bitartekaria, hau da, zibererazo moduko bat da, hau da, hackerrak biktimaren eta bizitatzen ari den webgunearen arteko datu transmisio antzematu eta datu transmisio antzeman eta gero informazioa lor dezake, hau da, erdian dau, bitartekari moduko bat da, eta geure datuak lortu ditzake. Beraz, adibili. Horrez gain, biltegiratutako datuen lapurketa. Hau da, sare publiko batean gure gailua, gure mugikorra adibidez, agerian gelditu egiten da. Hau da, besteentzat ikusgai. Eta horregatik gordeta ditugun datuetara sarbidea erraztuko diegu. Gogoratu ala ere hau adibideak direla, eta hau saiesteko ere aukerak geroago emango dizkizuela da. Kontuen lapurketa, hau da, geure kontuak
sare sozialak, bankuetxeak, adibidez nik nire bankuetxera sartzen naizenean, neure datuekaz sartu egiten naz. Hau da, normalean, bankuetxeko datuak ikuskatzeko, inoiz ez dut, wifi-a erabiltzen. Bada espada. Innocent hacker. Hau da, babesik ez eta paisaitzik eskatzen ez duen wifi sare pribatua. Imaginatu kalean zaudetela, wifi sare bat topatu eta pasaitzik ez dit eskatzen, konektatu ekingo naz. Gogoratu, wifi sare horren atzean hacker informatiko bat egon daiteke. Hau da, innocent hacker dalako bat, berak wifi sare hori pini, pasaitzik eskatu ez, jendea atrapatzeko eta jendea berea ganatzeko. Beraz, kontuan izan, hau da, kalean zaudetela, wifi sare bat topatu, horregaz adi ibil zaitezte badazpada. Malwarearen presentzia, malware dalako, hau da, virus informatikoak hain zuzen ere. Izan ere, wifi publiko zara hauen atxan askotan virusak egoten dira. Eta hauen aurrean ere, neurriak hartu behar dituzu. Malware dalako, hau da, hackerrak gailuetara sartu, software gaiztoarekin kutsatuz, eta adibidez, informazioa lapurtuz. Azken finean hacker hauen helburua zein da, informazioa lapurtzea, eta baita ere ransomware dalakoa. Gailuen, hau da, zuen gailuen, imaginatu zeuen ordenagailuen funtzioak blokeatu ditzake. Hau da, teklatua edo zakua blokeatu. Hau da, baita ere, fitxategi garrantzitsuak enkriptatu egin ditzakete, irudiak, informazioak, dokumentuak, eta zeuk informazio hori berriz ere jasotzeko, horren truke pirata informatikoak saria eskatuko dau edota dirua. Beraz, gogoratu bai, malware eta ransomware dalako kontzeptua. Izan ere, wifi publiko hauen atzean ere, olakoak ere egon daitezkelako. Hala ere gogoratu, hor ni aurre egiteko ere beti ere antivirusak dauzkagu. Hala ere, hauei beruz geroago hitz egingo dugu. Nola jakeatu gaituzten? Imaginatu gailuen ezoiko portaera. Imaginatuzuk mugikorra astelen baten hartzen duzula eta dana ondo, eta baten aste artean dana txarto edo funtzionamendu ezoiko funtzionamendua. Banda zabalaren bat-bateko gehiegizko kontsumoa. Hau da, imaginatu etxean ordenagailuakaz, hau da, interneteko kontsumo handia daukazuela. Hau da, nahi ez diren oharrak eta iragarkiak, guk eskatu gabeko aplikazioak irekitzeak, baskotan, zehozer arraroa baldin badago geure gailuetan, ziurrenik antzemango duzue. Horretaz, ez ezazue zalantzarik izan. Hau da, orain arte aipatutakoak arriskuak izan dira. Baina, ametik aurrera ere, wifi publikoak bai, erabili ditzakezu ez, baina beti ere neurri batzuk hartu behar dituzue, hau da, modu seguru eta egokian erabili ahal izateko. Betidanik ordenagailua erosten dugunean beti ere antivirusa jartzen diogu, olako zehozer. Hasteko, VPN bat erabiltzea. Zeri deritxo VPN, hala ere VPN, zuen gailuen konfigurazioen ajustetan topa ditzakezuz. Hau da, sare pribatu virtualak dira VPN dalako hauek. Hau da, geure datuak zifratu egingo dituzte. Hau da, era seguru egon daitezke. Doakoak dira eta konfiguratzeko errezak. Hau da, VPN hauek. Laburbilduz, VPN zerbitzuak internet bidez
Datuak modu seguruan elkartrekatzeko erabiltzen dira. Funtzio nagusiak pribazitatea, hau da, datuak enkriptatu eta azken finean wifi sare publikoak erabiliko ditugu, baina modu pribatuan. Anonimoak, hau da, VPN konexio batek zure IP-a, helbidea, hau da, IP helbidea ezkutatuko du. Eta baita ere, laburbilduz, segurtasuna, hau da, VPN bat kriptografia erabiliko du. Kriptografia, hau da, interneteko konexio baimenik gabeko sarbideak babesteko. Beraz, hacker informatikoa gure atzean badau, VPN sare batek, kriptografia dala medio, arazoa jarriko dizkio. Erasoa saihestuz. Gauza gehiago, saiestu datu pribatuak dituzten webguneak. Hau da, zeuen bankuetxetan sartzen basarie, badazpada erabili zeuen datuak. Izan ere, gogoratu, bankuetxeko datuak oso pribatuak bai dira, eta hauek berenganatzen baitiztuzte arazoak izan ditzakeguz. Imaginatu, kreditu txartelak bankuetxeko datuak hain zuzen ere. Zeuen mugikorreko, tableteko, ordenagailuko edota edozein gailuko softwarea eguneratuta izan ezazue. Izan ere, honek hackerrei bidea saihestuko die. Beraz, gogoratu noizbenka, ikuskatu zeuen gailutako softwarea eguneratuta duzuen ala ez. Izan ere, beti ere garrantzitsua da azken bertsioak instalatzea izatea. Fitxategien erabilera partekatuta desaktibatu. Gogoratu, wifi-a erabiltzen duzunean, adibili zeintzuegaz partekatzen dituzuen zeuen dokumentuak. Eta ala bada, erabilera partekatua desaktibatu ezazue. Adibidez, lainoan dokumentuak dauzkasunean esate baterako. Imaginatu Google Drive, iCloud edo Dropboxen. Beraz gogoratu, fitxategien erabilera partekatua desaktibatu ezazue badaezpada. Segurtasun protokoloak, hau da, gogoratu, edozein bilatzaile erabiltzen duzuenean, hau da, edozein web arakatzaile erabiltzen, bai Google, Google Chrome, Firefox edo dana dalakoa, gogoratu protokoloa aktibatuta izatea, hau da, segurtasun protokoloa. Gogoratu HTTP eta S deritzona. Izan ere, S honek segurtasunari egiten dio mintxo. Beraz gogoratu, Hypertext Transfer Protocol Secure dalako protokoloa. Beraz gogoratu, webgune seguruetan sartu zaitezte badaezpada. Estekekin kontuz ibili, hau da, enlaceak edo linkak. Gogoratu, link edo enlace bat jasotzen duzuenean, argi ez baduzue, ezazue ireki, badaezpada. Beraz, argi ibili, link, enlace edo estekekin. Izan ere, hauek normalean arrisku handia izaten dute. Ezkutuko navegazioa, hau da, modo inkognito. Aktibatut ezazue adibidez, zeuen mugikorra imaginatu erabiltzen ari zaretela, badaezpada aktibatu modo inkognito dalakoa. Hau da, ezkutuko modua. Izan ere, bilatzaileek bizitatutako guneak ikusteka eragozten duen segurtasun neurria bai da. Ezkutuko modua. Antivirusak bebai, bai mugikor, tablet, zeun ordenagailuetan. Gogoratu normalean ordenagailuetan antivirusa erabiltzen dugula, bai doainikoa edo premiuma.
eta bai zeuen tabletetan eta zeuen mugikorretan, Play Store dala medio edo App Store dala medio antivirusa jeitsi dezakezuela. Beti ere ordainpekoa edota doainik. Aukera eta antivirus desberdinak dauzkazue. Hala ere, zalantzarik badauzkazue, etor zaitezte zeuen kazetagunera eta lagundu egingo zaituztegu. Eta Wi-Fia erabiltzen ez baduzue, onena Wi-Fia amatatzea zuzenean. Gainera horrez gain, bateria gehiago izango duzue eskuragai. Beraz gogoratu, Wi-Fia erabiltzen ez baduzue, desaktibatu ezazue Wi-Fia. Zeuen gaioetatik. Labur bilduz eta pizkanaka gaurgo itxaldiaz bukatuz, gogoratu, Wi-Fi sareen izenak ikuskatu, izan ere askotan faltsuak izan daitezke. Antivirusa edozein erabili. Segurtasun protokoloak HTTPS, VPN dalako sare pribatu virtualak erabili, eskutuko navigazioa modo inkognito, zeuen gaioetako softwarea eguneratua izan ezazue, eta gogoratu, zeuen bankuetxeko datuak ikuskatzen badituzue onena, sare publikorik ez erabiltzea, baizik eta zeuen mugikorreko datuak erabili. Beraz, hauek olako oharrak izan direz. Ametik aurrera, Wi-Fi publikoak erabili, bai, erabili egin behar dituzue, eta nik bai erabiliko ditut, baina beti ere orain arte aipatutakoak kontutan izan. Eta gogoratu, zalantzarekin bat badeko zue, galdetu. Beraz, eskerrik asko gaur gugaz egotagatik, oinarrizko zaintza batzuk hartzen baditugu eta leku seguru eta fidagarritatik nabigatzen badugu, sare publiko hauek erabiltzen jarraitu dezakezue, aukerak edo egoerak eskatzen dizuenean, beldurrik gabe eta arriskurik gabe. Mila esker egotagatik, gogoratu kazetagunea erronka berriekin datorrela eta ostegunean ere hitzaldi hau erderaz eskainiko dizugula. Egin klip eta aldatu txipa, mila esker eta egun ona izan dezazuela. Hurren arte!